Kaixo, ongi etorriak Atzuriko eskolara. Bilbon kokatua dagoena. Hemen 450 ikasle inguru dagoz, eta horietatik 375 egunero jatzen dabe bertako jantokian. Janaria, enpresa batek ekartzen dago egunero, eta sortzen dan soberakina familien artean hasi gara ontziratzen eta banatzen. Etorri barruri ikustea. Bi 2022 urtean, hasi ginen kontatzen zenbat soberakin sortzen zen eskolan jantokia. Horren ingurukoan, hasi ginen pentsatzen kudeaketa egoki bat egiten soberakin horreri. Orduan, agente desberdinekin lanean hasi ginen. Hezkuntza sailarekin, udaletxearekin, osasun publikoko teknikariekin, eskolarekin, jantokiko langileak eta enpresarekin. Horren arabera ikusi genduen, soberakinak kudeatu behar zela. Helburua berez, soberakina murriztea da, zenbat eta gitxien sortzea. Urte honetan hasita, 2024 urtean iraian hasita, familian artean 1.100 ontzi inguru banatu ditugu. Horien artean danetarik egoten da. Arrainak, okela, barazkiak, pureak, danetarik apur bat. Umen bete beharrak betetzen dituzten menuak dira. Ikus dozuenez, hau da Atzuriko eskolako proiektua. Zer nolako garrantzia daukan gure eskolako komunitatean. Familien ganatzako, hezkuntza aldetik, ekonomikoki eta sozialki bai. Uste dugu proiektu pilotu hau garrantzitsua izango zela soberakina dagoen eskoletan errepikatzea eta kudeaketa egoki bat egitea. Anima zaitezte!